Kaixo eta ongi etorriak. Gaurkoan, irudietan ikusi ezakezuen bezala, esposak eta bikoitza efektua sortuko dugu. Horretarako, Pixeler mugikorreko aplikazioa instalatuko dugu, Play Storeen aurkituko duguna. Bi argazki beharko ditugu ere. Horietako bat gure irudia izan daiteke, baina gogoratu oso garrantzitsua dela atzekaldea plano txuria izatea. Bestela, zailagoa izango da efektua sortzea eta. Bestalde, beste irudia gunai duguna izan daiteke. Kasu honetan, paisai bat. Has gaitezen. Ireki aplikazioa eta lehenengo gauza foto sikurari eman. Bertan, lehenengo argazki aukeratu. Kasu honetan, gure irudia izango duena. Eta emaiozu beheko lehen ikurari. Korrekzion automatika aukeratu eta onartu. Oraindik atzekaldea guzti txuria agertzen ez baldin bada, beheko bigarren ikurrean iluminar ikurra aukeratu. Eta behatzarekin atzekaldea argiztatu. Igual, zuek ez dezute zer somatzen, baino ari naiz, eh? Bestela frogatu zuen mugikorretan. Orduan, amaituta, onartu. Berriz ere, lehenengo ikurrari emango diogu. Eta doble exposición efektuan, beste argazkia aukeratuko dugu. Piskat kolokatu eta aukeren artean aklarar hautatu. Ezarri kolokatu irudia nahi dezuten moduan. Jolastu pixka bat. Ea nola jun daiteke nobekien. Bera, gure kasuan horrela utziko dugu. Onartu. Eta jazta, hortxe efektua. Orain bai, efektu gehiago nahi baditugu, hirugarrengo ikurrari eman, efektu sailean, eta nahi dezutena aukeratu. Eta guk Bob izenekoari emango diogu. Beko barra horretan, aldegu efektua areagotu edo txikiagotu. Ez darrez, topera. Gure kasuan topera jarriko dugu. Badago beste aukera bat, hirugarrengo ikur horretan, superposizion deiturikoa, beste testura eta argiztapen batzuekin. Bat aukeratuko dugu, bit izeneko hau, alde zute pixka bat moldatu, hortxe behan dituzuen ikurrekin. Beira, guk hortxe utziko dugu. Eta beste bat ere jarriko diogu. Zibor, izenekoa. Bale, ondo. Eta maituta, orain, esportatzea besterik ez dugu. Goiko eskubiko listo hori eman, eta nahi baldin badugu, zuzenean sare sozialetara igotzeko aukera daukagu. Baina guk, gure mugikorrean, gordeko dugu. Kalitate altuan. Bai ezta, ze fini. Eskerrik asko horregotagatik eta aurrengo bat arte.